Opa kaixo, bideo honetan komentatuko dugu puntuei buruzko zenbait ezaugarri, haien artean zer den posizio vektore bat, eta da, pizkat sarrera egiteko puntuei buruz, kontzeptu orokorrak bakarrik ikusiko ditugu. Lehenik eta behin esatea, puntuak posizionatu behar ditugula, jakin behar dugula zein posizioa duten. Horretarako, aurreko bideo batean komentatzen dugu, ezinbestekoa dela erreferentzia sistema bat izatea. Erreferentzia sistema horretan egon behar da jatorrizko puntu bat, izenarekin izendatuko duguna, eta horretaz aparte egongo dira bi vektore, oinarria osatuko dutenak. Gu normalean erabiliko dugun oinarria, bestelakorik esaten ez baldin badugu beti izango da, oinarri kartesiarra. Oinarri kartesiarran, oinarria osatzen dute vektoriak, alde batetik dira perpendikularrek, horregatik dira oinarri ortogonala, horretaz aparte dira unitarioak, hau da, haien modulua unitate batekoa dela, horregatik da oinarri normala, eta azkenik, erabiltzen ditugu bi vektore horiek izango dira I eta J direla vektori horizontal eta vertikala. Hau esan dakoan, esango dugu, jarriko dugu irudi bat, adibidez hau, hemen ikusten dugu, daukagula P puntua, ezta? I eta J vektoreak osatzen dute gure oinarria, O puntua jatorria, eta P puntua daukagu. Eta galdera da, ea nola adieraziko dugun P puntu hori oinarri honetan. Ikusten dugu O eta P puntua lotzen duten vektorea OP izena daukala. Beraz, lehenengo gauza ikasi behar duzuena. Bi puntu lotzen duten vektorea horrea adierazten da. Lehenengo puntua nondik ateratzen den, bigarrengo puntua non bukatzen den, eta gezitxo bat gainean. OP puntua. Eta, zeran adieraziko dugu P puntua? Lehenik eta bain esatea, puntuak letra larriz adierazten direla, Vektoriak ikusi genuen, normalean direzela U, V bikoitza eta letra C ez adierazten dira, kasu honetan puntuak letra larriz, eta esaten dira O, P, Q horrelako letrak, Eta, zeintzuk izango dira P puntuaren koordenatuak? Hain zuzen ere, jatorria eta puntu hori lotzen duten vektorearen koordenatuak. Vektore mota hauei deitzen zaie posizio vektoreak. Zergaitik deitzen da OP posizio vektoreak? Azkenean, izatez, OP vektore bat da, eta vektore mota ezberdina daude. Horietariko bat posizio vektore. Esaten zaio posizio vektorea, azkenean, zehazten duelako P puntuaren posizioa zein den. Jatorritik irtetzen den vektore bat, puntu batera doana, horiei posizio vektore deitzen zaie. Ez da oso garrantzitsua jakitea, baina bai jakitea, P puntuaren koordenatuak izango direla bere posizio vektorearen koordenatuak. Beraz, P puntua, letra larriz adierazten dugu, alboan jartzen dugu parentesia adierazteko zeintzu diren bere koordenatuak. Kasu honetan, vektorenen koordenatuak, gogoratu lehenik eta bain, beti adierazten genituen bere luzera horizontala eta gero bere luzera vertikala. Kasu honetan, horizontalean dauka 1, 2, 3 eta 4. Beraz, 4. Eta vertikalean 1, 2, 3 eta 4. Beraz, 4. Beraz, jakin behar duguna da, gu ikusi dugula posizio vektore honen koordenatuak zeintzuk diren, eta zuzenean badakigu P-ren koordenatuak berdinak izango direla. Beraz, P kasu honetan izango da 4, 4. Orain ikusiko dugu beste adibide bat, ikusteko gauza berdina gertatzen dela. Ikusten baldin badugu, orain, Q puntua ikusiko dugu, hemen jarri dut P-ren koordenatuak, baina P izan berrean Q-ren koordenatua jartzen baldin bauzue, o Q posizio vektorearen koordenatuak erabili beharko zenituzteke. Orduan, hemen kasu honetan, daukagu Q puntu bat, oinarri batean adierazita, erreferentzia sistema da, baita ere O jatorria daukalako, O jatorritik Q puntura doan vektorea, O Q vektorea, izango da posizio vektorea. Eta lehen esan bezala, Q puntuaren koordenatuak lortzeko, azkenan ikusi behar dut, O Q posizio vektore honen koordenatuak zeintzuk diren. Kasu honetan, koordenatu honen luzera horizontal izango diteke 1, 2, 3, 4 eta 5. Beraz, O Q baldin bada 5 eta 1, 2, 3 luzera vertikala, honek adierazten dugu gure Q puntua izango dela 5, 3 puntua.